Egunon, Anita Lopepeniz, hogeita masei urte ditut, lartzaldara niz, sortzez, eta Ainiza Mondiolosen bizi. Bi hauren ama niz, eta ofizioz erakaslea. Eskuara erakasten dut, Azparneko kolegio publikoan. Hauteskunde legislatibo hauetan, EH Baien hautagaia izanen niz, laugarren boska ere muan. Jamendu hau nire militantziaren usamen bat da, gaztedanik militante abertzaleaniz eta hau horren atal bat. Aldi berean neofizioaren bidez egiten dut Euskararen aldeko lan bat eta kanpaina hau izanen da ere parada bat hori usamen baten emaiteko. Zenderen eta nik ukandut Euskara nire aitetamen ganik. Ni haurek ene aurrer transmititu diet, baina argi dut egun eskuarak neurri politiko eta lege gileak behar dituela babestua izaiteko eta bizi irauteko. Ara, bestalde batetik barnekaldian sortuan iz, barnekaldian bizi eta numait barnekaldian bizitzeko autu hori egiten duten jenden ordezkaria izan nahi nuke. Zeren gaur eguneko politika edo logika liberalek, dena sosaren gainean oinarritzen duten logika horiek, ez dute autu hori erresten, eta gure erritipiak ari dira zerbitzu publikoz eta aktibitatez eta jendez ere husten. Orduan, kanpaina honetan nahi nuke zinez barnekaldean bizitzeko nahikeria hori eta hemen den dinamismo horren ordezkari izan. Ara, eta azkenik, behar beste zerbaitek ere pusatu nahu onartzera, EH Baieko hautagai izaitea. Eta hori da eskualegian, bake iraunkor baten bidean, birgune batean girela. Eta joan den urrian, aieten, Donostiako bake konferentzian parte hartzeko parada eta ohorea ukanuen. Eta uste dut, bizitzen dugun garai politikoaren dimentsioaz, ohartarazi nahuela, beste hainbat bezala, eta ere pisatu dutala horren bidez, momentu untan bakoitza engaiatzea zer zonbat importantea den. Ara, beraz, uste dut momentu hau ezkertiaren momentua dela, abertzalen momentua dela, EH Baien momentua da.